Bi aizpa, garai hartan 8 eta 13 urtekok, eta baiet ezan nun eta etxe etorri zian. Duela 5 urte hartu zuen erabakia Aitorrek eta ez da damutu. Pena merezi du, ez da erresa, baina pena merezi du. Yo la niña cuando trajimos a casa con 9 años, abrazarle era imposible. Besarkatzea ezinezkoa zen dio Izaskun Ugartek. Me va a hacer lo otro, ¿no? Con mi marido le costó que le abrazara 2 años. Mari Josek bitan errepikatu du esperientzia, naiz eta beste bi seme-alaba biologiko dituen. Nosotros queríamos el hecho de acoger otro niño porque pensamos que podíamos ayudar a otro niño. Vimos lo que ella había mejorado, que pensamos que por qué no con otro, ¿no? Gipuzkoan guztira 313 harrera familia daude, baina ez dira nahikoak, beste 34 behar dituzte. Krisiak eragin negatiboa izaten ari da, familia pauso hori emateko garaian. Familia horietatik 8 bi anai-arreba hartu beharko lituzkete eta 4 3 gainontzekoek bana. Laguntza ekonomikoa eta profesionala jasotzen dute. Haur horiek diputazioak babestutako pisuetan daude, oso ondo zainduak, baina beste zerbait behar dute. Esa figura en el cual puedes decir, esta persona me va a apoyar siempre. Harrera familiak biltzen dituen beroa elkarteak, haurrak euren guraso biologikoekin zaintzapean egiten dituzten bisitaldientzat leku berri hau aurkeztu du. Gipuzkoan harrera familietan hazitako umeak familia horiekin geratzen dira, baita 18 urte bete ondoren ere.